Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun omiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatu elizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizatsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoit. Hoi jainko, gu pekatari eta doakabe izanik, santu eta doatxu egin gaituz zure graziak. Lagune zaiguzu zure ekintzez eta doaiez, eta fedearen bidez zuzen egin gaituzun hoi, emaiguzu fede horretan sendo irautea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen, amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Paulo, Atenastik atera eta Korintora joan zen. Eta han, Ponton jaiotako Akila zeritzan judutar bat eta Priscila haren emaztea arkitu zituen. Denbora gutxi zela, Italiatik etorriak ziren, Claudio agintariak judutar guztiek Erromatik alde egiteko agindu baizuen. Paulo haiekin elkartu zen. Langintza bera zutenez, oial txabolagileak ziren, haien etxean gelditu zen. Haiekin batean lan eginez, larun batero sinagogan eztabaidan ari ohi zen, judutarrak eta greziarrak bere iritzira erakarri nahirik. Silas eta Timoteo Mazedoniatik iritsi zirenean, hitza hotsegiteari eman zion erabat Paulok eta aitormen egiten zuen judutaren aurrean, Jesus zela Mesias, baina haiek ukatzen eta birauka ari zirela Paulok bere soinekoak astindu eta esan zien, zeuron buruen gain zuen odola, nik ez dut errurik hemendik aurrera gentiletara nijoa. Handik atera eta Tizio zintzoa zeritzan jainkoaren aitorle baten etxean sartu zen, sinagoga ondoan bizi baizen. Sinagogako buru zen Krispo bere etxeko guztiekin, jaunaren sinismena bihurtu zen, eta Korintotar askok ere, Paulori entzutean, sinistu eta bataioa hartzen zuen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Erantzun salmoa. Agertu du jaunak bere garaipena. Agertu du jaunak bere garaipena. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Garaipena du jaunak bere garaipena. Bere eskuinak eman dio garaipena, bere beso santuak. Agertu du jauna bere garaipena. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Adi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Laister ez nauzue ikusiko, baina handik laister ikusiko nauzue berriro, aitaren gana bainoa. Ikasleetako batzuk ala zioten elkarren artean, zer dio gero, laister ez nauzue ikusiko, baina handik laister ikusiko nauzue berriro, eta aitaren gana noa esatean. Eta elkarri galdezka ari ziren, zer esan nahi du harako laister horrek, ez dakigu zertaz ari den. Konturatu zen Jesus galdegin nahi ziotela, eta esan zien, ez tabaidan ari zera telkarrekin, nik esan dizu edan ontaz, laister ez nauzu ikusiko, baina handik laister ikusiko nauzue berriro. Egi-egiaz diozuet, zuek negar egingo duzue, eta hiletak joko, mundua berriz oztu egingo da. Zuek triste egongo zerate, baina zuen tristuraldia oz bihurtuko da. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Entzun dugu gaurko lehenengo irakurgaian, apostoluen eginetako irakurgaian, nola Atenastik Paulo Korintora joan zen,
Eta han egotu zen, beste bertako kristau gutxi batzu besterik ez ziren egongo, eta haietako batzu gana joan zen gainera, esaten dugu, San Lukasek bere lanbide berbera zutela. Egiten zituzten, oial txabolak edo tienda kanpainak, olako gauzak egiten zituzten, gara jarta, basan bortuan eta bizizan jendearen zako, eta Pauloren lanbidea hori izan duzen, esan genezake, evangelizatzailea izan aurretik. Eta beste hauek ere, olako hortara dedikatzen ziren. Eta pixkat ikusten dugu, zen olako giro okitzen zuten, bazauden kristal gutxi batzuk, eta saiatzen ziren, sinagogara joan, eta judutarrei, itun zaharretik abituta, nola baitere adieraztea, Jesus zela Mesias. Eta, seguru asko, argumentazio oso ona izango zuten, ezagutzen zuten, Pablok bereziki, edarki ezagutzen zituen liburu santuak, berak edukazioa Gamaliel fariseerraren eskolan eduki berbai zuen, gara hartako fariseuen eskolarik oberenetako bat, eta gainera, esan genezake, gogorrenetako eta istuenetako bat, horregatik berak ongi zekien zer pentsatzen zuten beste judutarrek. Hala ere, ohartzen gera, judutarren artean gutxi batzuk bai, baino ez zutela arrakastarik apenas. Toki askotan, despatxatzen zituzten, zenbait tokitan jipoitu, haiek preso hartzen saiatu, hiltzen saiatu ere, ohartzen gera, judutarren gehiengoak ez zituela ongi hartzen, eta ez zuela Jesusen mezu hori onartzen. Horregatik gaurko irakur gaiontan, entzun dugu nola, Paulo, pixka seguru asko asarratuta, soinekoak astinduta esan zien, zuen buruen gain zuen odola, nik ez dut errurik, hemendik aurrera, gentiletara ni joa. Hau da, judutarrak ez zirenen gana joan gozela. Eta, ematen zuen askozaz ere zailagoa izango zela, edo askozaz ere zailagoa izan behar zuela, gentilen artean, Jesusen berri ona zabaltzea, baino kontrakoa gertatzen zen, askozaz ere gehiago batailua askatzen zuten, edo bihoz berritzea sentitzen zuten, eta modu hortan batez ere Paulok esperientzia hori izan duzuen, horregatik deitzen zaio normalen gentilen apostolua, gentilen artean sortu baizituen benengo kristau komunitate haiek. Bera judutar peto-petoa izan da, ala ere gentilen artean arrakasta handia eman zion jangoikoak. Eta gaurko evangelioan, honekin bukatuko dut, agertu zaigu Jesusen esaldi misterio txuau, bere ikasleek ere ez zuten ongi entenditzen zer esan nahi zien, ohartzen ziren bai, nolabaiteko profezia zela, baino ez oso garbi zer esan nahi zien profezia horrekin. Guk Jesusen estiloa eta ikusi dezakegu beste ikuspegi batekin eta ohartzen gera horako gauzak gogoko zituela. Profeziak bat baino gehiago egiten zituen, garai hartan guretzako guk ja ikusi dugu gero zer gertatu den, ordu guretzako ez dira hainen esan guratsuak, baino pentsatu behar dugu prozesu hartan ikasle batek hori entzun eta seguru asko bere oroimenean, bere memorian geldituko ziren hitzaiek eta gero momenturen baten ulertuko zuen eta ohartuko zen Jesusek aldez aurretik esan zela gertatzen ari zena. Horregatik profeziak batez ere dauke indarra momentu hortan, gertatzen den momentuan, esaten den momentuan ez, baizik eta gertatzen denean. Eta Jesusek zenbait profezia egin izan zituen. Gaurko hortan batez ere nik esango nuke, Jesusek esan nahi duela, hain zuzen ere, oain ikusten nauzue, baino hemendik laister ez nauzue ikusiko, baino handik gutxira berriz ikusiko nauzue. Egia esateko, misteriotsua da, eta baino, nik esango nuke Jesusek garbi utzen eizula gauz bat. Momentu hortan, gauza jakina zan, bera haien artean zegoen, eta ikusten zuten. Handik gutxira ez zuten ikusiko, zeruetara joango baizen, baino gero berriz ikusiko zuten fedearen bidez. Jesusek hoxe garbi utzi nahi izan digu kristau guztioi guk ez dugu begiz ikusi, baino bai fedearen bitartez ikusi dezakegula. Eta sakramentuetan, otoitzean, premia daudenengan, bi edo hiru edo gehiago ekartzen geranean, beti
sentitu behar dugu Jesus hor ikus dezakegula, berarekin tratu pertsonala euki dezakegula. Eskatzen diogu bada, guk ere, jedearen bidez, beti ikus dezagula, bere gertutasuna beti senti dezagula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Arren eskatzen dezaiogun jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Angel Zubitur, Julian Mari eta Josetxo Lazkano, Maria Luisa Bilabona, Joan Jose, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Arren eskatzen dezaiogun jauna. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Sakrifizio honetako harreman miragarriei esker, zure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu, sinisten dugun hori egia, ekintzetan aitor dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Da, zure espirituarekin. Bora bihotzak. Jauna, abrazauka. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz audiagoz eta bereziki, Kristo gure pazkoa hila eta eskenia izanen aldi honetan. Pekatu eta eriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, dinan guztiek baiko. Santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzen zegoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko haren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta bizitzera da jauna, zu berriz etorri arte aldego hau berri ona.
Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, izteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritza zuzture aurpegiaren argitan, bereziki, Angel Zubitur, Julian Mari eta Jose Txolazkano, Maria Luisa Bilagona, Juan Jose, errukizak izkigu arren guk, guztion betiko bizia irits dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti duen horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta entza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zenoetan zelotan, santua izan bezitzen izena, etorten zure reinoa, egin dedik zure naia zenua gozela buruan ere, emaitu zua horregun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorunak barkatzen dira gure zero, eta ez duten talira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezuerrenzat, zurea ospeza indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuke sanada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, erregen bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zurekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Zuken zenezun munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren mindotxa, zuken zenezun munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren mindotxa, zuken zenezun munduko pekatua emai guztu pakea. Ona hemen jangoikoaren mindotxa ona munduko pekatuak entzen duena zorion txuak jaunaren maira deituak. Jauna, nien naiz inoak nire txan sartzeko, baina nizatu izan eta zendatuko nahi. Jesus, my dear.
egin dezagun otoi. Zaude beti jauna zure herriarekin eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkie zuenei, emaiezu beren izate zarra utzerik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bereika zaitzatela jainko guziadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerra jaunen baiari.